Aztertuko dugu zeintzuk diren islapen eta transmisio koefizienteak potentzial jauzi batean eta energia V0 baino handiagoa denean. Horretarako lehenengo eta behin gogoratu behar dugu zein den daukagun kasu horretan Hamiltonaren autofuntzioak. Hauetxek dira. Beraz, eskerregaldean ikusten dugu nola dala bi uin lauen kombinazio lineala eta eskubialdean bakarrik uin lau bat dugula. Hori zeren eta suposatzen gaude partikula eraso egiten duela eskerretik eskumarantza. Bai? Bueno, orduan, islapen eta transmisio koefizienteak aztertzeko lehenengo kalkulatu behar duguna da zein den uin funtzio honi dagokion korronte dentsitatea. Korronte dentsitateak ere izango du bi ekarpen, eskerrean ekarpen bat eta eskubian beste ekarpen bat izango du. Horretarako ez dugu definiziotik jo behar korronte dentsitatea kalkulatzeko, baizik eta bakarrik kontutan hartu behar dugu zein den korronte dentsitateak duen adierazpena bi uin lauen kombinazio lineala dugunean. Eta hause duguna da lehenengo uin lauaren koefizientearen modularen karratua, hau da, bat laurden bat gehi kabi kabat karratu zeren modularen karratua, hori da guztionen modularen karratua, bider uin lau horri dagokion abiadura, hau da, momentua zati m. Beraz, h barra k bat zati m. Eta positiboa da, ze hementxe daukagu momentua positiboa dugulako. Gehi, gauza da, bigarren honekin. Uin lau honi dagokion modularen karratua, baita bat zati lau, bat ken kabi zati k bat karratu bider zeren modularen karratua, bider uin lau honi dagokion abiadura, eta hause da minus, horregatik aldatu behar dugu hementxe daukagun ikurra, eta jarri minus bat, minus h barra k bat zati m. Hau da, eskerraldean daukaguna, eta eskubialdean daukaguna da zeren modularen karratua, eta bider honi dagokion abiadura. Beraz, hau da daukaguna. Orain, segin behar dugu, kasu bakoitzean aztertu zein den daukagun islapen eta transmisio koefizientea. Bueno, lehenengo eta behin, aztertuko duguna izango da islapen koefizientea. Eta islapen koefizientea da errebotatzen duen fluxuaren ekarpena eta errebotatzerakoan gaude x negatiboaren zonaldean, eta hementxe daukagu bi ekarpen, bata negatiboa dana eskerrerantz doalako eta beste positiboa dana eskumarantz doana. Hau da eraso egiten duenaren fluxuaren ekarpena, eta beste hause dugu errebotatzen duen fluxuaren ekarpena. Beraz, errebotatzen duen fluxua zati eraso egiten duenaren fluxua. Beraz, errebotatzen duena da zati lau, bat ken kabi zati k baten karratu, zeren modularen karratua, h barra k bat zati m. Eta hau egin behar dugu zati erasoaren fluxua, beraz guzti hau. Bat zati lau, bat gehi kasu honetan, kabi k bat, karratu, zeren modularen karratua, h barra k bat zati m. Beraz, baude hainbat ekarpen simplifikatzen direnak, eta geratzen zaiguna da, bestera batean jarrita, k bat ken kabi, zati, k bat gehi kabi, eta guzti horren karratua. Hau da daukaguna. Izatez, kontutan hartzen badugu zein den k bat eta k biren adierazpenak energien funtzioan, jar dezakegu eta ordezkatu dezakegu adierazpen horiekin. K bat da erro bi m zati h barra karratu, baina h barra karratu guztiak joango zaizkigu, horregatik ez ditut jarriko, bi m
minus V0 zati IM E gehi IM E ken V0. Bueno, hau da geratzen zaiguna. Izatez hause geratu hitz dezakegu beste parametro baten funtzioan. Hau da, bai zenbakitzailea eta satitzailea egiten badugu bider basati erro V0, ba, geratzen zaigun adierazpena hause dugu. Da, BM E zati V0 minus BM E zati V0 minus bat zati erro BM E zati V0 minus BM E zati V0 minus bat. Hau da geratzen zaigun adierazpena. Hementxe plus daukau. Zergatik dago interesantea, hementxe geratzen zaigu islapen koefizientea dana E zati V0en funtzioan. Hau da, energia dago neurtuta erlatiboki V0rekiko. Ze V0 talako problemak duen energia parametro bakarra. Energia V0rekiko. Eta batez ere honen forma, islapen koefizienteen forma aztertzeko, irudia aztertzeko, erabil dezakegun parametroa irudio egiteko da E zati V0. Bueno, hori alde batetik, beraz behaukagu, oraindik aztertu behar dugu ze forma duen, zebaket dauko itzeresko txoizua daukagu hementxe, aztertu beharko dugu oraindik zein den honek duen forma. Honek duen itxura, nola aldatzen den, bere forma, hori interesantea da, gero azterpenak egiteko eta. Bueno, badaukagu lehenengoa, orain goazen transmisio koefizientea aztertzea. Transmisio koefizientea da, pasatzen den fluxua, eta pasatzen den fluxua daukagu pasatzen dana X positiboarekin dago lotuta, beraz fluxu guzti hau ze daukagu, zati eraso egiten duen fluxua, eta eraso egiten duen fluxua da hauz. Bueno, orduan hori jartzen badugu, daukagun ekarpena ondorengoa da. Daukagun ekarpena hauze da. Barkatu, begiratuko dut. Hau da, zeren modularen karratua, bider H barra K2 zati M, hau da, eraso egiten duen fluxuaren ekarpena, zati, bueno, hementxe jarri behar dugu, eraso egiten duen fluxuaren ekarpena. Bat gehi K2 zati K bat karratu, bider zeren modularen karratua, eta HK bat zati M. Bitu, interesante ikustea nola hementxe daukagun abiadura. Hau da, pasauta gero daukagun abiaduren ekarpena eta erasori dagokion abiaduren ekarpena diferenteak direla. Beraz, ekarpen hori interesantea da jartzea. Badaukagu hemen ekarpen batzuk, baita simplifikatzen direnak. Hauze beste ekarpen honekin simplifikatzen dana. H eta M baita bi hauekin simplifikatzen dira. Eta hemetik geratzen zaigun ekarpena ondorengoa da. Laukoa gora pasatzen du. Beraz, lau hemetik K bat ere. Beraz, K bat K2 zati K bat gehi K2-ren karratu. Hauze da daukagun adierazpena, laburragoa dezakegu, eta berriro hemen, jar dezakegu honi dagokion adierazpena, baina oraintxe ordezkatuta gero, ez? Hementxe egin dugun islapenerako egin dugunaren antzekoa egin eta gero. Barkatu adierazpen honetan, ordezkatu dut, baina ez dut jarratuak jarri. Jarri behar ditut karratuak, bai? Bueno, hemen antzeko gauza bat egingo dugu. Alde batetik, daukagu lau erro BM E erro BM eken V0 eta hementxe daukagu erro
BME gehi erro BME ken V0. Bueno, guzti honen karratua. Beraz, orain egin behar duguna, da aurrekoan bezala, aztertuko dugu, eta hementxe basati V0 egin dezakegu, goikoa eta bekoa, eta hori egiten badugu, geratzen zaiguna, EV0, BM EV0 ken bat, zati, erro, BM E zati V0, gehi, erro, BM EV0, E zati V0 ken bat. Eta guzti honen karratu. Eta hementxe daukagu lauko bat. Bueno, izatez, hementxe agertzen diren BM guztiak simplifikatu egin daitezke, eta pixka bat garbiago bai utzi egin dezakegula. Bai? Bueno, orduan, hori egiten badugu, jarriko dugu adierazpena, lortu dezakegu, azkenean daukagun islapen eta transmisioen adierazpenak. Islapen adierazpena dugu, erro E zati V0, ken erro E zati V0 ken bat, erro M horiek bekoekin joaten zaizkigu, zati, erro E zati V0, gehi, erro E zati V0 ken bat. Eta guzti honen karratua da egin behar duguna islapen koefizientea ateratzeko. Eta azkenik daukagu transmisio koefizientea, daukagula lauko bat, erro E V0, erro E zati V0 ken bat, eta hau da biderkatzen, erro E zati V0, gehi erro E zati V0 ken bat. Eta honen karratu. Bueno, ja lortu ditugu. Baina ez gara honekin geratu behar. Interesantea da, hontaz gain, egitea irudia. Nola aldatzen diren energiarekin, islapen eta transmisio koefizienteak ze itxura daukan, eta ulertu egin dezakegu intuitiboki hauek daukaten itxura. Beraz, horretarako interesantea da egitea, hori, kualitatiboki bada ere, honen itxura. Lehenengo eta islapen eta transmisio koefizienteak argi dago, biak positiboak direla, horregatik bi alde honetan irudikatuko ditugu, eta hementxe daukagu esate baterako islapen koefizientea, kolore honekin irudikatuko dugu, eta adibidez, interesantea da egitea islapen koefizientearen adierazpen azterpena egitea E zati V0-rekin. Zati V0. Ez da izatez entzuzkoa da, izatez hementxe horrek esan edu neurtzen ari garela, partikularen energia, sistemak duen energia parametro bakar horrekiko. Eta ze itxura dauka? Bueno, lehenengo eta behin, E hori 0 bada, energia 0 bada, energia, hau bakarrik baliagarria dugu, energia V0 baino handiagoa deneko. Beraz, hementxe jarri behar dugu hemen bat parametroa, guretzat daukagun bat parametroa, jarriko dugu hau izango da gur, eta adierazpen hau, adierazpen hauek bakarrik baliagarriak dira, EV0 baino handiago denean. Bat hementxe daukagu, eta EV0-en berdina denean, beraz, E zati V0 baten berdina dugunean, orduan daukagu, hementxe dugu hau 0, hau bat dugu, eta hau 0, hau bat. Beraz, islapen koefizientea da baten berdina. Hau da bat, eta islapen koefizientea baten berdina dugu. Eta gero, E zati hau handiagotzen den einean, islapen koefizientea 0-rantz dijoa, eta E zati V oso handia denean, ze geratzen zaigu, ekarpen honengatik E zati V
E zati V0 bat baina handiago denean, ja honen ekarpena hau baino handiago izango dugunez, orduan ja zenbakitzailea 0-rantz joango zaigu eta hori dela eta orduan islapen koefizientea 0-rantz joango zaigu. Beraz, holako gauza bat izango dugu. Hau, islapen koefizienteari dagokionez. Bestaletik daukagu transmisio koefizientea. Honen joera, derrigorrez, kontrako izan behar da, segora ezazu bete behar dela ondorengoa. Eta froga dezakezu kasu honetan betetzen dela. Bueno, kasu honetan, EV0-en berdina denean, zer da daukagu? EV0-en berdina denean, hau 0 egiten da. Beraz, kasu horretan, transmisio koefizientea 0 egiten da, izan behar den bezala. Eta gero ja, EV0 baino asko zera handiago denean, hemen behetik, ateratzen zaiguna da, 2 aldiz, kasu honetan, honen ekarpena honekiko, edo honen ekarpena hau, barbuiagarria dugu honekiko, kasu horretan, ja energia oso handia denean, eta oso handia esan nahi du V0-ekiko oso handia denean, hemetik ateratzen dugu 4 aldiz E zati V0. Eta goian dugunaren berdina. Hori EV0 baina asko zera handiago denean. Eta kasuetan baterantz dijoa. Orduan, ze egiten du honek? Honek egiten duena da halako portaera bat. Baterantz. Eta azkenean, bi hauen batera, derrigorrez, baten berdina izan behar du. Hori, energia V0 baina handiago denean. Eta ze gertatzen da? Ze gertatzen zen? Energia V0 baino txikiago denean? Bueno, kasu horretan, gogoratzen baduzue, ateratzen zen islapen koefizientea bat zen. Eta transmisio koefizientea 0. Beraz, dana grafika batean jartzen badugu, hau da daukagun islapen eta transmisio koefizienteak, baina energia guztietan, negatiboa deneko energia hemen ez dago ezebez, positiboa izan behar da. Hauek dira islapen eta transmisio koefizientea. Beti da interesantea ikustea. Adierazpen honetan hauekin geratu gabe, bakarrik adierazpen matematikoekin geratu gabe, importantea ikustea ze itxura grafikoa daukaten adierazpen matematikoiek.